Bueno, gaztion da hori, eskerrik asko etortzearen. Gai ordenagaz hasiko gara. Lehenengo puntue, 2024ko ustelaren duko, ohiko osoko bilkuraren aktaren, onarpena. Jaso dozu, ez dakizu izateko zuen? Bai, bigarren puntuan, igual txartoa salduko zen, edo dekretoa berreun da amarra da bizinaren. Guk esaten genuen da, epaiketa egon dire, bi kasu desberdinak, baina ia bardin. Batak bizinaren gure leku baten, eta beste bat, beste baten. Epaile batek esan zuen ezetz, egonaz, esaten dagoena modalitxeak, esaten zagoena. Eta besteak esan dagoa, bai, alda. Gure aldetik ikusten dugu horren, ziurtasun juridikoa galdu dela. Ez dakigu, urrungoak zer jasoko dagoen gure bailitza, modalitxeen bailitza. Eta horretarako eskatan dugu bitxosten, zuen eritxeaz. Zure eritxe eta abogatuen eritxe, ze abogatu epaiketa bietan egon da. Gure kogoenko jakin, beste kasu bat badato, ez da inon, bizina bat ipintekotan eko proiektu bategaz, zer esango zuen duen. Bai, edo ez. Ze, gure guk ikusten dugu dela hori. Eta, kasua de inseguridad jurídica, eta horregaitik ipinten dugu, ikusten dugu, egual txarto azaldu gendule, edo... Komentatu gendun ezin zen, arauatan hori asmoa dela, helburua dela, hor arautzea, eta norma subsidiaria berrietan. Baina bitartean... Norma generaletan horre... Bitartean, esan gotu, komentatu zen gero, hau beragaz, baina hori... Hori esaltzea, hori beste guztiak ondo. Bale, bigarren punto. Alkatetza dekretuen berri emotea. Jaso dozu ez danak, ez da? Azpaldit ziren uren aurrekoak, azkenengoan ezoikoa izin zenez, ziren bideratu. Ondo, zeuzo esateko? Ondo? Bale. Hirugarrena pasetan gara, 2024ko ekainaren 30erako datan exekuzio egoeraren berri emotea. Horbe jaso dozu ez txostentzu bi, bata da, lehenengo sarrera kasaziko naz, laburtzuagoa dana, sarrera aurrekontue, eta, hemen esatea pilo bat, zehaztapen handiegaz daudan, ez dakit partidaren konkretu baten gure gozu ez zehaztea, asaltzea argitzea, ez? Horren igual zenbaki otoletara erogan azapurtzu bete berri emoteko, onartutako berri kontua, ondo gogoratzen badugu, 5.121.000 eurokoa izin zen. Batutakoa, ontzera arte, 2.925.000 euro direz. Eta exekuzio egoerari erreparatzen badotxegu, esatea, minus 2.606.000 euro. Bai? Bale, hau egire sarrerak eta gero gastu aurrekontua, apurtzu bete luzetzuagoa da txostena, pilo bat zenbaki eta batu dauz, banan datoz, bardin, hemen buruzue zeuzerre gehiago argitzea, ez? Bale, azkenen horri aldera, zegarren horri aldera bagoaz, azkena dana, bardine, onartutako aurrekontu bardine da, 5.121.000 urtean zehar egindako kreditu aldaketak, hemen manan bideratu dirzenak, bai, pleno honetan, 349.000 euro, 419, gero egindako ordainketak, ia 2 milioi, milioi bat, 991,
€1.988,30. Eta exekuzio egoerari erreparatuz, esatea, €3.254,49,49 dara. Hau ja, begitu ginen modu dira, data honetan emonda, zehatzagoa direz. Bai? Hau ez da oskatu behar, beraz, horrengo kultura pasetan gara. Laugarren puntu, biztiletako gaur egungo egoeraren informazio emotea. Dekoguz tekniko bi gai garrantzitsua da, guztioi arduratzen duzkune, eskaera egon da, astelenean esatea batzordea egin zala, azalpen guztiak emon zirela bertan, txostenak, espedienteak eskuragarri dauzela, bai, gure dozunean badakizue dagoela, horretaz gelditu ginen nengonean, eta, tekniko lehenengo eta behin, tekniko bi denok esetzen dugu, eskerrak emotea, bai, gaur hona etortzearren, zuen ordutegitik kanpo, baina pentsetan dugu importantea dela gaur egotea, azalpen guztiak ariketa zehatzen egiteko, eta holan esalatzaren bat gertatu eskero, urten eskero, eure direz adituenak eta historikoa dukina gai honetan. Bai, orduen, ez dakite, bai, esatea aurtengo maiatzen sartu dela biztibietako ampliazioa maiatzekoa dela, fase 3 hori, eta fase 3 hontan biztibietak gure dagoena da, bere gain hartu lekeen karga edo materiala